Kaixo eta ongi etorri Lanaren Ekonomia ikastarora. Ni Gariko Itxotasua Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea naiz eta ikastaro hau proposatzen dizut. Helburuei dagokienez 3 azpimarratuko nituzke. Batetik, lan harremanen eremuan sortzen joan diren arazoak identifikatzea. Bestetik, arazo horiei aurre egiteko neurriak aztertzea. Eta azkenik, neurri edo politika horien eragin sozial eta ekonomikoak aztertzea. Beraz, ikastaroa gai hauei buruz interesa duen edonori zuzenduta dago, eta programazioa jarraitzeko nahikoa da oinarrizko ezagutzak izatea lanbide heziketan edo batxilergoan jasotzen direnak. Horrela, behin edukiak jasotakoan, gai izango zara, komunikabideetan agertzen diren berriak lan eremukoak bere osotasunean ulertzeko, baita neurriak ulertzeaz gain proposamenak egiteko, eta neurri horien eragin sozial eta ekonomikoak baloratzeko. Edukiari dagokionez, ikastaroa 6 gaitan banatua dago. 3 lehenengoak kontzeptualagoak eta beste 3 aplikatuagoak. Horrela, lan merkatuko berezitasunetatik abiatuz, errealitate ekonomikoa aztertzeko informazio estatistikoa eta ikuspegi teorikoak aztertzen dira, ohikoak diren liberal, keynesiar, marxista eta instituzionalistatik abiatuz ekarpen berriagoak jasotzen direlarik. Baita, lan baldintzetarako eta bizi baldintzetarako erabakiorrak diren soldataren dimentsioak, mozkinak baldintzatzen dituzten lan kostu eta produktibitatearen arteko harremanak, eta lehiakortasuna bermatzeko hitzarmen kolektiboak eta langileen zein enpresarien sindikatuen rola aztertzen da. Horrela, arazo orokorrei aurre egiten zaie, langabezia motak eta prekaritatea bezalako aldagaiak aztertuz eta gizatalde berezien egoerak aztertuz, esaterako emakumeenak edo gazteenak. Bukatzeko, arazo guzti horiei aurre egiteko neurri eta politikak aztertzen dira, bai enplegu kalitatezkoa sortzea edo sustatzea helburu duten politika aktiboak, edo errentak eustea helburu dituzten politika pasiboak, edo lan denborari loturik egon daitezkeen neurriak, esaterako berdintasun planak edo lanaldi murrizketak. Metodologiari dagokionez ere, 3 elementu azpimarratuko nituzke. Batetik, ikasmaterialak arretaz irakurriko dituzu, eta gomendatzen den bibliografiaren bidez, interesa duzun hortan sakondu ahal izango duzu. Beste alde batetik, praktikak eta ariketak zeure kabuz egingo dituzu, eta emaitzak txekeatu ahal izango dituzu, ebazpenak ere zure esku jartzen direlako. Eta bukatzeko, ikasketa orokorrak autoebaluatzeko, galdera sorta zure esku jartzen da, test erakoa eta gaika antolatua. Bukatzeko, bai azpimarratu programazioa. Programazioa 6 gai hauek 12 astetan ikasteko programatu dira eta asterao 6 ordu gutxi gorabehera arituz. Besterik gabe, eskerrik asko zure arretagatik eta espero dut ikastaroa probetxuzkoa izatea.